Kaso, hortzia edo zeru sabaia gauez begiratzen dugunean, ikusiko duzu izarrak, planetak, ilargiak oso mantso mugitzen direla, badirudi geldirik daudela. Baina halako batean zer ikusten ditugu? Izar ieskorrak. Kolpetik halako batean da, goitik bera, segundu bat, 2 segunduko bizitza duen izar bat agertu da eta gero desagertu egin da. Eta itxoiten badugu, denbora gehiago ikusiko dugu inguru hortan ere halako batean beste izar ieskor bat agertzen dela. Eta nola sortu da izar ieskor hori? Lehendik pasaden kometa baten ibilbidea iritsi delako Lurra. Eta ze gertatzen da kometarekin? Kometa espaziotik doanean bere partikulak eta hutsak galtzen doala, eta orduan partikula horiek topa egiten dutela gure atmosferarekin. Partikula horiek oso azkar doaz, 42 kilometro segunduko, eta Lurra 30 kilometro segunduko. Kolpe horren ondorioz, atmosferan oso azkar sartzen dira, 50 kilometro segundu edo gehiago, eta gutxi gora bera, 60 kilometro egiten dituzte, eta desagertu egiten dira. Gas bihurtzen dira. Hasieran joaten dira berotzen ikaragarri, milaka gradu lortzen dituzte, eta ionizatu egiten dira, hau da, elektrizitate bezala bihurtzen dira, eta azkenean gas formangatik galtzen dute argitasun hori. Eta zenbat ikusi dezakegu? Segundu bat, segundu terdi, inguru hortan. Eta denbora horretan egiten du. 120 kilometroko alturan argitzen hasten da, eta 60 kilometroan gutxi gora bera edo, desagertu egiten da. Argia galtzen du. Oso azkarrak dira. Batzuk ez dira itzaltzen, jarraitzen dute Lurrarekin topatu arte. Horieri meteoritoa deitzen diogu. Batzuk handiagoak dira, eta estandata guzti entzun daiteke. Horiek bolidoak dira. Zer tamainukoak dira izar ieskorrak? Txikienak oso txikiak dira, zentigramo batzutakoak bakarrik. Esan dezakegu, horraz baten punta izan daitekela. Eta begiratu, zenbat ikusi dezakegu, hortzian, ezta? 60 kilometro horrela argi eginez. Beste batzuk, handiagoak dira, eta handienak iristen dira Lurraraino. Izar ieskorrak gauero ikusi daitezke. Gertatzen da, gau batzuetan gehiago ikusteko aukera dugula. Orduan zer egin behar dugu? Joan behar dugu leku ilunago batetara. Hiritik edo herritik aldegi, mendialdera joan, eta orduan badaude egun batzuk non ikusi dezakezun, bai ordenagailuz egunkarietan eta aldizkarietan, jakiteko noiz den izar ieskorra horien egun aproposa. Horietako bat, benetan ona izaten da abuztuaren 12 inguruan. Zergatik, hor daudelako Perseidak. Perseida ingurutik ematen duelako datoztela. Eta hor, egitan asko ikusi daitezke gauez. Ilargiak ez badiegu behintzat estropeatzen. Ilargia nahiko betea dagoenean, hortzia ikusteko zailtasunak ditugu, eta horregatik izar ieskor aulenak edo ez dienak hain argiak ezingo ditugu ikusi. Baina ilargia ez badago aukera gehiago izango dituzke abuztuaren 12, 11, 13an. Horiei deitzen zaie Perseidak. Dirudilako Perseotik datoztena. Eta beste garai bat nahiko ona izaten da, hegoaldiak laguntzen badigu, abenduaren 10, 11, 12 inguru horretan, zergatik? Gemini aldetik etortzen direlako izar ieskor desente. Beste egun on batzuk ere badaude urtean zehar ikusteko. Hortarako informazioa atea beharko zenuke. Ez da bat ere zaila, edozen lekutan aurki daiteke. Baina egunero daude izar ieskorrak. Eta horrek zer esan nahi du? Egunero gure atmosferan ari dela sartzen espazioko hauts pila bat. Eta zer bat da hori? 100 tonatik gora egunero. Beraz, 100.000 kilo egunero. Lurra, beraz, handitzen ari da. Behar bada, ezenekien lurra handitzen ari zela. Bai, egunero,
aizaiolako hauts pila bat erortzen espaziotik lurrera. Handitzen ari baldin bada, zer esan nahi du? Lurrak gero eta denbora gehiago beharko duela, bere buruari bila ematen, eguna luzatu egingo da. Polikiago joango da, handitzen ari delako. Berdin gertatzen zaio ilargiari ere, behari ere erortzen zaizkio denbora guztian espazioko hautsa, eta ilargi ere handitzen ari da. Bere ondorio zen izango da, lurrari emango diola bira gero eta azkarrago. Hau dena jakin arte, behar bada ezitzezu burutin pasa, zapaltzen ari gerana espaziotik etorritako hautsa dela. Gauza zoragarria ez da, polita, eta bestetik gogoratu lurra handitzen ari dela, ilargi ere bai. Guzti honekin, beste bat arte. Agur.